Kaixo, ongi etorri norbanako ongizatea eta klaseko giroa hobetzea helburu duen bideo sorta honetara. Aurkituko duguna dira ariketa txiki batzuk umeen ongizatea zaintzeko eta horrela ere eskolako eta klase barruko harremanak eta giroa ere. Oso denbora gutxi behar da ariketa hauek egiteko, baina egia da beharrezkoa dela egunerokotasunean sartzea beren emaitzak ikusi ahal izateko. Pildora hauetan ikusiko duzuena da ariketak posturari buruz, arnasketari buruz, mugimenduari buruz eta adierazpenari buruz. Eta zergaitik pentsatu dugu garrantzitsua zela ekartzea material hauek eskolara, osasunean eragin zuzena dutelako. Eta horrek beti dauka ondorio zuzen bat eskolako giroarekin. Berezko gaitasunak handitzen dituzte, eta horrela umeak bereizteko erderaz discernimiento, asko gustatzen zaidala hitz hau, eta ere kontzentratzeko gaitasunak handitu egiten dituzte. Egia da, ariketa hauek lehenengo egunean seguruenik azalpenak behar izango dituztela, baina gero ariketak bakarrik egin daitezke, azalpenik gabe. Eta horrek oso denbora gutxi eramango digu. Gonbidatzen zaitugu praktika hauek gelara eramatera, egunerokoan txertatuz. Seguru emaitzak harrituko zaituela.